gehienok ditugu bi guraso jaiotzen garenean. Eta guraso horiek ere, bi guraso zituzten. Hau da, gehienok ditugu lau aitona mona, sortzi birraitona mona, amasei ere naitona mona. Urrengo belaunaldian, hogeita amabi, irurogeita lau, eunda hogeita sortzi, berreunda berrogeita amasei. Horrela jarraituz gero, iritsiko da punto bat non arbaso gehiago ditugun une jakin batean munduan bizirik zeuden pertsonak baino. Kaixo, Galder González naiz, hau ikusgelako gure arbasoak da, eta gaur ikasiko dugu deno garela Eneko Aristaren ondorengo, baita zeu ere. Agian noiz baita egin duzu txistua bota eta zure profil genetikoa egiten duen proba horietako bat. 2010-ko hamarkadaren erdialdean oso modan jarri ziren, eta gaur egun merke aurki daitezke sarean. Oinarrian, zure ondare genetikoaren berri ematen dizute. Adibidez, 113 irlandarra zara edo 118 greziarra. Zure aireak bilatzen ere laguntzen omen dizute. Baina hau ez da guztiz fidagarria. Eta gero eta urrunagoko lengusuak izan, orduan eta aukera gutxiago daude aide horiek aurkitzeko. Hiru motatako proba daude, begiratzen duten kode genetiko zatiaren arabera. Gizaki bakoitzak, piki identikoak izan ezik, bere kode genetikoa du. Erdia, amaren gandik jasota, eta beste erdia, aita biologikoak emanda. Gizaki gehienok, 23 kromosoma pare ditugu. Lehenengo 22ak berdintxoak dira forman, baina azken bikotea, sexu kromosomak desberdinak dira sexuaren arabera. Populazioak ezagutzeko, espermatozoidean datorren I kromosoma zein amaren ovolutik datorren DNA mitokondriala oso garrantzitsuak dira. Baina hitz egingo dugu horri buruz beste atal batean. Genealogia DNA bidez egiten duten enpresek, informazio horrez gain, gure beste 22 kromosoma pareetan dauden sekuentzia batzuk parekatzen dituzte. Berbera duten beste kide batzuk aurkitu eta kokatzeko. Gogoratzen pandemiako PCR famatu horiek, ba teknologia horretan oinarritutako gene informazioa aurkitzen eta identifikatzen dute, eta aldaerak horrela izendatu. Test genetikoen merketzearekin, arbaso famaturen bat ote zenuen esaten zizuten konpainiak ere sortu ziren. Berez, norekin duzun arbaso komun bat esaten zuten. Akaso famaturen bat aurkitzen duzulako bidean. Jendeak maite du jakitea, pixka bat bikingo, pixka bat zelta eta pixka bat greziar dela. Enpresa batzuek esaten zute ere orain dela 1000 urteko zure arbaso bat non bizi zen. Arbaso bakarra bagenu, edo denak herri berberekoak balira bezala. Ez aipatu oinati, ez aipatu oinati, ez aipatu oinati. Baina errealitatea hori baino arraroagoa da. Guztio dugu pixka bat denetatik. Guztio gara pixka bat zelta, apur bat eslaviar, zati bat germaniar. Guztio gara Karlomagnoren ondorengo. Itxoin. Nola? 2013an argitaratutako artikulu batek hala frogatzen du behintzat. Ikerketak demostratzen du nola serbiar zein suitzar, frantziar zein finlandiar, europar gehienok orain dela 1000 urte bizi ziren pertsona askoren ondorengo garen. Eta gero eta arbaso gehiago aurkitzen diren denboran atzera joan ahala. Noski, eslaviarren artean arbaso eslaviar gehiago daude iberiarren artean baino. Baina, europar guztiok lotuta gaude. Ikerketa gainera, ditugun arbaso genetikoi buruz hitz egiten digu. Baina, baditugu euren informazio genetikoaren arrastorik gugan geratu ez den beste arbaso asko ere. Guztiz lotuta gauden, familia da gizakiona. Buelta gaitezen, hasierako puntura. Matematika nadi egon bazinen, konturatuko zinen belaunaldi bakoitzak duen pertsona kopurua bi ber n dela. Hau da, nire belaunaldia 0, bi ber 0 da. Zenbat da bi ber 0? Bat, hau da, ni. Aurreko belaunaldia bi ber bat da. Orain bi belaunaldi, bi ber bi. Gero, bi ber iru. Orain dela 20 belaunaldi, hau da, 5-6 mende inguru, bi ber 20 arbaso izango nituzke. 1,148,576? Eta Eneko Arista bizi zenean, orain dela 40 belaunaldi inguru, 1,000,000 pertsona baino gehiago. Denok dakigunez, ez zegoen hainbeste pertsona munduan. Zein da orduan, gakoa? Bai, lenguzu urrunen artean ugaltzea, ez aipatu oinati. Zuhaitz genealogiko guztietan, ditugu pertsonak bide batetik baino gehiagotik direla gure arbaso. Monarkian hau oso ohikoa da, pedigria mantentzeko. Nobleen artean ezkontzea ohikoa delako. Baina pertsona arruntetan, ere, oso ohikoa da lenguzu txikien arteko umegintza. Gero eta atzerago egin denboran orduan eta aukera gehiago ditugu arbaso komun bat izateko. Arik eta ekidin ezin izan arte. Bai, zuk eta nik arbaso komun bat dugu. Sentitzen dut horrela enteratzea lenguzu. Onaino iritsita pentsatuko duzu Eneko Aristarena clickbait hutsa zela.
zuri genetikari buruzko eduki hau sartzeko aitzaki hutsa. Bada, ez. Genealogia datu baseak erabilita eta Wikidataren indarrarekin posible da Nafarron lehen errege izan zenaren oinordekoak aurkitzea. Eta ez dira gutxi. Wikidatan soilik pertsona esanguratsuak baitaude. Bilaketa gaur egun bizirik dauden 43.000 bat pertsona aurkitzen ditu. Tartean, Viggo Mortensen eta Madonna. Bai, ondo entzun duzu. Viggo Mortensen eta Madonna Nafarroako errege erreginak izan litezke. Eneko Aristak 4 seme-alaba izan zituen. Nunilona, Asona, Garzia eta Garindo. Eta dakigula 8 biloba. Horietako bat zure arbasoa da. Gu guztiona. Erdiaroan ondorengoak izan zituzten guztiak direlako gure arbasoak, bide batetik edo bestetik. Ez zara aitaren aldeko lerro zuzen baten ondorengoa izango noski. Baina nork esaten dizu Eneko Aristaren bigarren alabaren, hirugarren semearen, laugarren alabaren, bosgarren semearen, bigarren alabaren oinordeko ez zarela. Pertsona hori ez dugu ezagutzen, baina bizi bazen eta umeak eduki bazituen, litekena da gutako askoren arbaso izatea. Eta atzerago eginez gero, hor ditugu gure arbasoak ezagutu zituzten hunoak, mongoliarrak, arabiarrak edo feniziarrak. Atzera eginez gero, giza familia bakarra da. Afrikatik sakonki lotutako eta zaretutako familia handi bat. Hau gure arbasoak da, eta ikus garantzaude. Gustatu bazaizu, arpidetu eta eman like. Urren arte!